legedian jasotzen duenaren arabera, arma nuklearrak erabili ahalko baititu eremuri defendatzeko. Vladimir Putin, Errusiako presidenteak asteazkenean ohartarazi zuen baliabide guztiak erabiliko dituela herrialdea babesteko. Haren lurralde osotasuna mehatxupean baldin bada. Errusiarekin bat egiteko bozketa ostiralean hasi zuten Ukrainako ekialdeko, Zaporizhia eta Kherson eskualdetan eta Donetsk eta Luhansk herri errepubliketan. Astearte gauera arte iraungo du botoa emateko epeak. Errusiaren kontrolpeko eremuetan Moskuren aldeko agintariek adierazi dute herritarrek bozkatzeko aukera izan dutela erreferendumaren lehen bi egunetan, nahiz eta salatu duten Kievek zibilen kontrako bombardaketak egin dituela. Galdeketa zapuzte aldera horien esanetan, erreferenduma bermatzeko segurtasun neurriak eraginkorrak dira eta nazioarteko begiraleak bozketa ikuskatzen ari dira. Kremlinek esan du eskualde horietako herritarren autodeterminaziorako eskubidea babestuko duela. Laster helduko diegu buelta nazioartetik iritsitako berriei artean, baina bada gurean lerrobururik. Hezkuntza legea izaten ari da kurtso politiko berrian ardatzetako bat publikotasuna bultzatzeko asmoarekin. Bestak beste Eusko Jaurlaritzak unibertsitate publikora bideratzen duen finantzazioa Europa, Espainia eta Frantziako batez bestekoa baino txikiagoa dela kaleratu du ELA sindikatuak. Gurean Eba Ferreira Euskal Herriko Unibertsitateko errektoreak iritzi dio ezbaiari entzun. Nik ez dakit oso ondo nola neurtzen duten sindikatutik, baina egia esan behar dut nola den gure finantzak eta Eusko Jaurlaritzatik, ez da? Eta Eusko Jaurlaritzatik etortzen da gutxi gora bera gure 80 aurrekontua, eta gehienak hiru iturritik, ez da? Bat da oinarrizko finantzaketa, beste bat da programa kontratuak, eta hirugarrena da azpiegitura plana. Bada hezkuntza ituna saritzeko hain zuzen, Peio Otxandiano Euskal Herria Bilduko programa arduraduna hedabideen aurrean agertu da gaur eguerdian. Adierazi duenez, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legeak ate guztiak ireki behar ditu, Euskal hezkuntza sistema propio baterantz gehitu du gainera, ez dela edozein lege eta dozen 30 urteetarako balio behar duela eta beraz, bokazio eratzailea eta zentzu estrategikoa izan behar duela. Berretsi nahi dugu, gure ustez, lege honek bokazio eratzailea izan behar duela. Beraz, Euskal hezkuntza sistema propio baten eraikuntzarako tresna izan behar duela, eta zentzu estrategikoa daukala. Izan ere, esan dugun bezala, lege hau datozen 30 urtei begira pentsatu behar den lege bada, datozen 30 urteetarako balio behar duen lege bada. Bestaldetik Agurne Gaubeka hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendariaren arabera ezin da ezer onik espero epaitegietatik. Pasaden astean Espainiako Auzitegi Gorenak jakinarazi zuen ez duela tramiterako onartu iaz Irungo udalak aurkeztutako kasazio helegitea. Komisiones Obrerasek aurkeztutako salaketa bati bide emanez iazko maiatzean EAEko Auzitegi Nagusiak ebatzi zuen Irungo 12 udaltzain postutarako euskaraz jakitea eskatzea diskriminatzailea zela euskara ez zekiten hautagaientzat. Irungo udalak errekurtsoa jarri eta ostiralean heldu zen Espainiako Auzitegi Goreneko administrazioarekiko auzietako lehen aretoaren erabakia. Ez du tramiterako onartu ere egin argudiatuta aurkeztutako idatziak ez duela kasazio helegite bati eskatu beharreko irizpide nahikorik. Harrigarriki denboran bat egin du antzeko beste epai batekin, izan ere egun batzuk lehenago Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi zuen udaltzainen lan poltsan euskarazko B2 maila eskatzea diskriminatzailea izan daitekela. Kasu horretan UGTek jarri zuen salaketa. Epaiaren aurrean eta Eusko Jaurlaritzak helegitea aurkezteko asmoa iragarri zuen. Agurne Gaubeka hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendariak heldu dio gaiari gaur gurean. Guretzat benetan onartezina eta larria da. Azkenean hizkuntza politika ez delako epaitegietatik egin behar eta hizkuntza politikaren interpretazio maltzur bat eraikitzen ari delako eta kezkaz bizi dugu ez aurrerantzean zer ekarriko duen guzti honek.
Lau egun barrueko topaketak hasiko dira Portugaleten krisi ekosozialaren inguruan hausnartzeko bilduko dira eta ildo horretan Euskal Herrian egin beharreko aldaketak izango dituzte hizpide. Bestak beste ekosidioaz hitz egingo dute, entzun dezagumeraz jarraian Juan Gorostidi topaketetako lagunak muturrean dugun arazoaz esan duena. Ez da arazo puntual bat. Gaude arazo nolabait esateko zibilizatorio baten aurrean. Mende honek izango badu ezaugarririk izango da guk edo ez guk ekozidioa deitzen dugun arazo horri aurre egin beharra. Kulturarlora salto Juan Esilarregik bildu du puntu gehien Arrasateko saioan, 678 justu atzetik sailkatu dira saioa Alkaiza, Iñaki Apalategi, Xabati Jarregi, Miren Amuriza eta Gorka Pagona Barraga. Sarrerak ostegunetik bukatuta bete egin da Arrasateko Amaia Antzokian, bertsolari txapelketa nagusiaren bigarren saioan. 700 lagun izan dira bertan eta Ander Aramurugai jartzailearen atzetik sartu dira Bart bertsolariak zozketak erabakitako ordenan. Hasiera mugitua izan du saioak, bere Xabier Silveira zen kantatzekoa, baina azken orduan ezin izan du agertu arrazoi pertsonalak tarteko hartara, ordezkoen zerrendan hurrengoari egokitu zaio oholtzara igotzea Xabat Ilarregi Leitzarrari eta alabi anaiak topatu dira oholtza gainean. Juan Esilarregi izan da lehena puntutan hasi eta buka eutsi egin dio saioari eta gamarakoan erremate dotorea eman dio. Bigarrena izan da saio Alkaiza, egungo Nafarrako txapelduna. Ordea larunbatean Alaia Martinek irabazi du lehenengo finala ordena. Nerea Elustondo sailkatu da bigarren Getxon jokatutako saioan. Horrela, Getxoko eta Arrasateko saioen ondoren hurrengo asteburuan ere beste bi final laurdenekin jarraituko du txapelketak. Larunbatean Botaine Irabarnen izango da saioa, Herriko Gelan igandean berriz Gasteizko Europa Jauregian izango da. Arratsaldeko postetan hasiko dira biak. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan Nerea Arrutik eta Andoni Irureta Goienak irabazi dute Euskal Pentatloia. Irureta Goiena bigarren urtez nagusitu da eta iazko irabazle Karmele Gisasola bigarren geratu da. Larunbat iluntzean jokatu zen proban, Azpeitiko zezen plazan Arrutik 21-0 denbora egin zuen, urduri hasi baldin bazen ere, herriarekin aizkora lanean nagusitu zen eta hortik aurrera zuzen joan zen garaipenera. Bi aste barru jokatuko du Gipuzkoako aizkora txapelketa eta orain horri begira dagoela adierazi zuen. Gizonezkoetan aldiz Irureta Goiena nagusitu da, iaz bezala 31-36 denbora egin du eta iazko marka hobetu du 2 minutuz indarrez amaitu zuen gainera proban, guztiak erraz egin ostean. Lehenengo kilometroan bareak jo duela adierazi zuen, baina gero aurre egin ziola, egindako denborarekin pozik zegoela adierazi zuen ere, baina aurre ikusten zuela proban oso ondo arituko zila kirolariak, aurten oso ondo prestatu baitira. Lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Koalizio eskuindarrak irabazi ditu Italiako parlamenturako bozak botoen 54 inguru bilduta, behin-behineko emaitzen arabera abstentzioa inoizko handiena izan da, baina 36. Questa è sicuramente per tante persone una notte di orgoglio, è sicuramente una notte di riscatto, è sicuramente una notte, diciamo, di lacrime, di abbracci, di sogni, di ricordi. Quindi è importante capire che se saremo chiamati a governare questa nazione lo faremo per tutti. Lo faremo per tutti gli italiani, lo faremo con l'obiettivo di unire questo popolo. Italiako emaitzak horrela, Asier Blas Euskal Herriko Unibertsitateko politika irakasleak heldu dio gurean gaiari. Europa osoan eskuin muturra indar demokratikoen artean sartzen ari da eta horrela iritzi dio aipatu joerari.
Azkeneko gobernuan parte hartu dutela Lega Nortekoek eta horrek eragin duena da mugitzea eskuin muturreko botoa Lega Nordetik Fratelli d'Italiara. Bestela, ez da inbeste aldatzen, egia emaitza oso onak atera ditula eskuinak oroar, eta eskuin muturrak bereziki, Lega Nord eta Fratelli d'Italia batzen baldin baitugu dudari gabe sekulako emaitza dira, historikoak eskuin muturrarentzat, baina prozesu aspalditik dator, ez da berria, eta da azken batetan Italia urte asko da matzalako krisi sakon batetan. Adostasunerako eskua eskaini zien pasaden ostegunean Legebiltzarreko politika orokorreko eztabaidan Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak gainerako alderdiei aurrekaririk gabeko testuinguru ekonomiko, politiko eta sozialari aurre egiteko. Horren aurrean herri itunak zer diren argitzeko exigitu dio oposizioak lehendakariari. Bada gurean herri itun horien eraketari heldu gura izan diogu eta horretarako konexioa egin dugu Iñaki Iriondo Garako kazetariarekin adi. Proposatu behar du herri itun bat. Hau da, zehazkifikatu zertaz hitz egingo den eta zertaz ez, eta gero begiratu beste alderdiek zer esaten duten horretaz. Orain arte, lehendakariak behintzat ez du hori egin. Eman zituen bai, 5 gai hori buruz hitz egiteko, lehenengoak izango da aurrekontuak, baina zehaztasunik gabe. Izan ere, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan herri akordioak egiteko prest daudela adierazi du Bart Andoni Ortuzar, EAJ-ko Euskadi Buru Batzarreko presidenteak forundan eginiko alderdi egunean. Gaineratu du ere Euskal Herria Bilduk itunak egiteko prest dagoela esan izanaren helburua Ezker Abertzalearen politika suntzitzailea eskutatzea dela entzun. Gure borondatea adostea da, eta borondate hori berbera aurkitu nahi dugu Euskadiko gainerako indar politikoetan. Bildu barne, nola ez. Ia egia den, ea benetako borondatea azaltzen duten. Gure benetakoa da, gurea benetakoa da, gure eskaintza zintzoa da. Ordea politika arloko kontuekin jarraiki, ziurgabetasun garaian itxaropen aktiboaren bandera jasotzea ezinbestekoa dela esan di Arkaitz Rodriguez sorturen idazkari nagusiak militantei. Neorkez dio eguri itxaropenak kenduko ekitaldian bildu ditu alderdiak bere jarraitzaileak Tolosan Txiki eta Otaegiren fusilaketen urteurnaren karietara. Aste artean beteko dira zuzen ere 57 urte frankismoaren azken exekuzioetatik. Baina gauzak aldatzeko, beharrezkoa da ere, bigarren gauza bat. Esperantza. Itxaropena. Zeren eta esperantzari gabe, etsipenetik ezinezkoa da gauzak aldatzea. Horregatik, kondenatu nahi gaituzten etsipenaren parez pare, guk esperantzaren bandera aldarrikatzen dugu. Ez esperantza naif batena, ez esperantza hutsal batena, esperantza aktiboaren baizik. Aktibazioaren, mobilizazioaren, antolakuntzaren eta borrokaren esperantza da guk aldarrikatzen duguna. Azken 12 hilabeteetan Gasteizko gobernuak 457 presoi eman die 3. gradua, haietatik 25 preso politikoak dira. Hala adierazi du Beatriz Artolazabal Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak Arabako espetxeak Euskadiko eredu penitentziarioa eraikiz izeneko jardunaldian parte hartu duenak. Zentzu honetan aurrerapen guztiak tratamendu batzordaren eta teknikarien txostenetan oinarritzen direla azpimarratu du, etakoak izan ala ez espetxe kudeaketaren lehen urtearen balantzea eta bateratzea egitea izan da astelehen honetan egindako jardunaldiaren xedea. Ez dute zentzurik zabuelzpenek, ez dago tratamendu kolektiborik. Presoek ez dute inolako onura edo kalterik jasoko euskal espetxeetan. Etakoa izan ala ez. Eta gradu aurrerapen guztiak, tratamendu batzordearen banakako txosten profesionaletan eta preso bakoitzarekin egunez egun lan egiten duten pertsona teknikoetan oinarrituta onartzen dira. Etakoa izan ala ez. Gaiz aldatuta berriz goizu honetan neurri sorta bat eta EPZ-ak proposatu dituzte Euskalgintzaren Kontseiluak, ELAK eta LABek Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoa euskalduntzeko xede hori duen proposamena adostu dutela. Azaldu du Paul Bilbao Kontseiluko idazkari nagusiak Aiara Edurreta lankidea izan da bertan.
Araba, Bizkai eta Gipuzkoako administrazio publikoaren euskalduntzea arautuko duen dekretoren eztabaida abian da. Bada testuinguru horretan, Labek, Elak eta Euskalgintzaren kontseiluak administrazioa euskalduntzea helburu duten oinarrizko proposamenak aurkeztu dituzte. Eragileek adostasunean oinarritutako proposamen bateratua aurkeztu dute. Eragileen esanetan pertsona guztien eskubideak bermatzeko administrazioa euskaldundu behar da eta horretarako lanpostu guztietan euskarazko gutxieneko ezagutza ezarri behar da. B2, alegia, hori bideratzeko gainera epe zehatzak ezarri dituzte 5 urteko epea, herritarrekiko euskarazko harremana bermatzeko eta 15ekoa administrazioaren euskalduntzeari. 15 urtean administrazioan lanpostu guztietan euskarazko gutxieneko ezagutzeak bermatzea nahi dugu. Hori da bide bakarra euskaldunon hizkuntza eskubideak berma daitezen. Euskaldunok zerbitzuak euskaraz jaso ditzagun. Eta gainera, eta sindikatuekin prentsaurreko hau egiteak hori berresten du, bermatu behar da langileek euskaraz lan egiteko duten eskubidea. Ekonomia arloko berrietan murgiltzeko berriz, bankuen eta erakunde publikoen aurrean mobilizatu dira Hego Euskal Herriko pentsiunak astelehen honetan Araiarade Urretak emango dizkigu borroka egunaren nondik norakoak. Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta hainbat herritan mobilizazioak ditutu Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Erakunde eta banketzen atarian mobilizatu dira pentsiodunak eta euren aldarria kalera ateratzerekin batera bankitzetako zuzendari eta erakunde publikoko ordezkariei txosten bat aurkeztu dizkiete pentsiodunek eta bertan euren eskaera nagusiak azaltzen dituzte. Hego Euskal Herriko hiriburu eta hainbat herritan kalera ateratzeko deia egin du Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. Izan ere, sukurtzal eta kutxazain gehiago eta banko publikoak dira pentsiodunen aldarri nagustakoak. Bada mobilizatzearekin batera euren eskaerak jasotzen duen txosten bat aurkeztu diote banketzetako zuzendari eta erakundeko ordezkariei. Bertan bat afera azalarazte dituzte besteak beste bankuetako harrera okertu dela, orutegiak murriztu direla, sugurtzalak itzi eta langileak kaleatu dituztela. Uhartarazi dute gainera horrek gertatuten bitartean banketzetako zuzendari eta akziodunen diru sarrerak eta soldatak handitu direla. Langatazketan berriz Bizkaiko metalgintzako sindikatuek patronalarekin egin dute bilera. Bizkaiko metalgintzaren negoziazio mahaiaren 12. bilera dute eta bertan lan hitzarmena eztabaidatuko dute FEBEN patronalak eta sindikatuek. Aurreko batzarrean, sindikatuek esandakoaren arabera, patronalak proposamen bat eraman zuen soldatari dagokionez, baina horrek ez zuela kaperekiko loturarik ohartarazi zuten sindikatuek. Bestela izan da, FEBENek aurkeztu zuena oraindik ez ziela sektoreko langilei erosteko ahalmena bermatzen. Bada patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitzen badu, sindikatuek iragarri dute ekainean eta uztailean egin bezala grebara deituko dituztela langileak. Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 12. bilera dute eta bertan lan hitzarmena eztabaidatuko dute FEBEN patronalak eta sindikatuek. Aurrekoan sindikatuek adistakoaren arabera, proposamen bat eraman zuen patronalak soldatari dagokionez, baina horrek ez zuela kaperekiko loturarik salatu zuten sindikatuek. Bestela esan da FEBENek aurkeztu zuena oraindik ez zela sektoreko langilei erosteko ahalmena bermatzen. Malgutasunari eta lan istripuengatiko eta gaixotasun aurrentegiko bajei dagokienez, negoziatzeko prest ez dagoela patronala uhartarazi dute. Sindikatuen gainera azteratu dute 2022ko FEBEN patronalaren kudeaketa txostenak jasotzen duena. Izan ere, Bizkaiko metalgintzako enpresen 80%ak bere etekinak mantendu edo handitzea espero dute. Egoera horrela 12. bilera honek badu bere garrantzia. Izan ere, patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitzen badu, sindikatuek iragarri dute ekainean eta uztailean deitu bezala, grebara deituko dituztela langileak. Eta aipatu dugu lerroburuetan ere lau egun barrueko topaketak hasiko dira Portugaleten krisi ekosozialaren inguruan hausnartzeko bilduko dira eta ildo horretan Euskal Herrian egin beharreko aldaketak izango dituzte hizpide. Topaketa hauen inguruan xehetasun gehiagoren berri izateko Juan Gorostidi eta Ane Txabe antolatzaileekin izan da Hamaika Telebista ikusi.
Zenbait eragilek ekotopak eta jardunaldiak antolatu dituzte Portugaleten iraiaren 30erako, urriaren 1erako eta urriaren 2erako. Azken krisia gure garaia lelopean eta bertan Euskal Herrian zein aldaketa egin beharko genituzken izango dute hizpide krisi ekologikoa erdigunan jarriz. Gertatu da, behintzat, masiboki eta baita ere eragile politiko sozialen artean, gehiengoen artean, halako lokartze bat bezala, ez? Eta orduan, bai, nik ikusten dut, ezinbestekoa izango dela halako astindu bat, lozorro hortatik ateratzeko. Gaude arazo nolabait esateko zibilizatorio baten aurrean. Mende honek izango badu ezaugarririk izango da guk, edo ez guk, ekozidioa deitzen dugun arazo horri aurre egin beharra. Euskal Herrixen mugimendu ekologista oso borroka lokaletara mugatuta egonda. Bakoitzak bere lokaleko problematika erantzuten, izena HT gelditu eta bestelako borroka desberdinak. Eta badauela behar bat Euskal Herrian mugimendu ekologista osatu bat, edo, behintzet borroka danak txapelorokor baten baitan hartuko ditxuna. Topaketa hauek nolabait dira elkartu, ezagutu, lasai egon hizketan hainbat eta hainbat gaien inguruan, energia dela, elikagaia dela, infrastruktura direla eta bar, eta hortik problematika horren ezagutzatik jauzi hori emateko eztabaida edo planteatu zuzenian ja denon artean, ez? Hurbiltzen gean denon artean. Hau da, beharrezkoa da beste egitura bat, beste nolalako mugimendu edo plataforma edo dena delako bat elkartuko gaituena eta nola izan beharko luke horrek, ez? Hori da pixka bat ekotopaketen planteamentu, ez? Esango nauke, ekotopaketa honetan, 3 egunetan zier, hitzaldi eta tailer desberdinak egongo diela, Juanek esan dauen bezala, gai desberdinak ikutuko dabienak, bai klima, erregaiak, elikadura, eta bestelako tema edo gai batzuk, baina domekan ingo da asanblada ireki bat, bertan non parte hartzia ongi etorri izango dana, eta bertan ideia da proposamenak eta ideiak botatzia, eta hortik sortzia oinarri batzuk, ez dakigu espazio eragile egitura zerbait sortzera bidien. Hau da, abia puntu bat izan da, indarrak bildu, elkarrezagutu, orain urrats hori gauzatuko da topaketetan, baina gero beste hainbat urrats eman beharko direla irudikatzeko eta egituratzeko ze indarra eta ze plataforma edo ze mugimendua sortu behar deun. Gauzak horrela interesa duen orori dei egiten diete ekotopaketetan parte hartzera, baina bereziki langile mugimenduari, irakaslei eta gazteei. Gogoratu izen emateak irekita jarraitzen duela ekotopaketen webgunean edota komunikazioa abildua ekotopaketak.eu helbidera idatziz. Eta eguneko albistekin bukatzeko kulturarloan Iparrezena bidea ekimenak publikoaren irribarrea bilatza jarri du helburutzat bere 4. edizioan. Aurten 38 egoitza izango ditu eta Araba eta Nafarroa gehitu dira zirkuituran ere Garziaren kideak azalduko digu. Aurtengo edizioak konpainia ikuskizun herrialde eta proposamen gehiago izango ditu. Iparrezena bidearen 4. edizioa zabaldu eginda Galizia, Asturias, Cantabria, Euskadi eta aurten ere Nafarroako konpainien arteko harremana eszeniko, artistiko eta profesionala sustatzeko. Irribarreak Azilelopean egitarau zabala antolatu dute. 15 antzerki, dantza eta zirkuito konpainiek 38 ikuskizun eskainiko dituzte. Iparrezena bidearen programak Euskadin 8 antzerki eta dantza ikuskizun batzen ditu beste hainbat Euskal Herrietan. Trukaketa eszeniko, artistiko eta profesionala indartzeko diseinatuta Iparrezena bidearen oinarria da. 2022an bertan parte hartzeko oinarriak malgutu egin dira. Gainera, programak bultzada ekonomikoa jaso du inplikatutako profesionalentzat oso garrantzitsua baita herrialde desberdinetako beste formazio artistikoekin kolaborazioak izatea.
Araba edizio honetara gehitu da eta Agurain eta Gasteiz ordezkariak dira. Arabaz gain, Ipar Eszena bidean, Nafarroa ere gehitu da errepresentazio zirkuituan. Ipar Eszena bidearen laugarren edizioaren hazkundea programazio honetako ekintzetan ere islatzen da. Gurutze programaren errefortzua, Habitación Peregrina, Prom, konpainia gehiago izen eman duten eta esatz ere estrenaldia bidean. Proiektuak gainera, elkarrizketak online eta aurkezpenen ondoren publikoarekin bilerak izango ditu. Ekimena arte eszenikoen bidezko kultura trukaketa proiektua da. Galizia, Asturias, Kantabria, Euskadi eta Nafarroako kultur produkzioa elkartu nahi dutenak hain zuzen ere. Asteleneko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan erroretan azaldu legez, Eba Ferreira Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea izan da gurean, eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa eta haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Horren bestez, besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.6 ondo izan eta bihar arte. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketaria eraikiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Eba Ferreira, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea. Eguerdion. Eguerdion. Beno, hezkuntza legea, ez? Izaten ari da kurtso honen ardatzetako bat, publikotasunaren ardatza izan nahi duen eredu baten bila. ELA sindikatuak argitaratutako datuak diote Eusko Jaurlaritzak unibertsitate publikora bideratzen duen finantziazioa Europakoa, Espainiakoa eta Frantziako batazbestekoa baino txikiagoa dela. Zuek nola baloratzen duzue finantziazioa? Bueno, galdera oso galdera potente azteko. A ber, kasu honetan nik ez dakit oso ondo nola neurtzen duten sindikatutik, baina egia esan behar dut nola den gure finantzak eta Eusko Jaurlaritzatik, ez da? Eta Eusko Jaurlaritzatik etortzen da gutxi gora bera gure 180 aurrekontua, eta gehienak 3 iturritik, ez da? Bat da oinarrizko finantzaketa, beste bat da programa kontratuak, eta 3. da azpiegitura plana. Eta oinarrizko finantzaketa eta programa kontratuak hori igotzen ari da, urtez urte, igotzen ari da. Eta hori hor dago, gure portal de transparentzian, eta gero azpiegiturei dagokienez, egia da, urtez urte aldatzen da, segun eta zein azpiegiturak egiten ari garenak, ez da? Baina emaitza orokorrean hitz egiten, gure aurrekontua igotzen ari da urtez urte. Beraz, esango zenuke Eusko Jaurlaritzak egiten duela apustua Euskal Unibertsitate Publikorako apustu hori? Apustu hori hor dago, eta nola ez, jakina, gero eta finantzaketa gehiagorekin hobeto egingo dugu gure ikerketa, gure formakuntza eta gure transferentzia, ez da? Orduan, baina gauza bat da hau, eta beste gauza bat da esatea gutxitzen ari dela, eta hori ez da horrelako. Zer moduz hasi da kurtso berri hau, ikasle berrien erdia ikasten ari da euskaraz, urtez urte, zein da balorazioa, zein da bilakaera euskarari dagokionean?
Bai, igotzen ari ziren duela urte batzuetatik, baina momentu honetan gutxi gora bera mantentzen da oso zenbaki honekin, eta porzentaia da, gutxi gora bera, 53, 54 artean. Eta zenbaki ona da, eta oso batera bigarren hezkuntzarekin, ez da? Gutxi gora bera, zenbakiak horrelakoak dira. Eta matrikulazioei dagokionez, zer moduz joan dira urten? Urtez urte, berriro, azken urteetan hobetzen ari da, eta eskaera eta eskainaren artean arrakala gutxitzen ari da. Beraz, oso pentsatzen dugu oso berri ona dela, eta momentu honetan betetzen ari gara 87 eskaintza. Beraz, pentsatzen dugu oso ondo doala, eta gainera nola betetzen ari den lehenengo aukera ikasleen artean. Hori oso garrantzitsua da beraientzat, ez da? Eta lehenengo aukera agertzen da, lehenengo aukera erabakitzen dute lautik 3 ikaslek, eta gero lehenengoa eta bigarrena gehituta, gutxi gora bera 10-tik 9. Beraz, berriak oso onak dira. Eta zeintzuk dira arrakasta gehien dituzten gradu horiek? Arrakasta, esango nuke gradu arlo guztietan badauzkagula oso grado potenteak ikuspegitik nola erakargarriak diren, ez da? Oso ezaguna da nola osasunaren graduak oso erakargarriak dira, baina baita gradu bikoitzak oso erakargarriak ere. Eta orain daukagu eskaina oso zabala, zentzu honetan, arlo guztietan, gizartean, humanitateetan, eta zientzietan, eta ingenieritzetan. Ikasturte berri honetan beste 2 gradu berri izan dituzue Euskal Herriko Unibertsitatean? Bai, beste 2 ingenieritzetan, bat Gasteizen eta bate Donostian. Gertatzen da baita ere batzuetan, laneratze tasa oso altua duten karrera batzuetan, beti ez direla plaza guztiak betetzen. Zer egozten diozu gertatzen den hori? Aurten igotzen ari da, igotzen izan du eta igotzen ari da. Eta zer egia da, gure formakuntza betetzeko eta eskaera betetzeko badaude 3 baldintzak esango nuke. Bat da, zein den ikasleen eskaera, beste bat zein den gizartearen eskaera, eta azkena, edo oso garrantzitsua, nola ez, da gure baliabideak. Zein irakasle daukagu hor eskaintzeko, ez da? Eta gero ingenieritzari dagokionez, gure baliabideak hor daude, eskaintza oso ona da, gero gizartearen eskaera hor dago, egia da,
eta zer pasatzen den, ikasleen aukerak beraien aukerak dira. Eta guk egin dezakeguna da informazio gehiago esatea beldurra galtzeko, ez da? Eta batez ere nesken artean, ez da? Eta hori egiten ari gara. Bai, hori segaldetuko nizunea, zientzen argazkia aurrek urteekin alderatuta, zientziako alorrean, ez, emakumeen gainean. Zientzian eta segun eta zein arlo espezifikoan, adibidez biologian emakume asko daude, gero fizikan ez gutxiago eta ingenieritzetan segun eta enpresak antolatzeko emakume gehiago eta gero mekanike, horrelakoa dago egoera. Baina urtez urte, gu martillo pilon bezala, saiatzen ari gara informazio gehiago jartzea emakumeen aurrean, beraiek jakiteko hori da oso aukera ona eta zu nahi baduzu, nola ez, indartsua zara hor egiteko. Hori da gure aukera zerbait egiteko. Eta aurten ere, Shangaiko sailkapen ezagun horretan ez, munduko unibertsitate onenen artean kokatzen da oraindik ere Euskal Herriko Unibertsitatea, 400 unibertsitate onenen artean, zein da valorazioa? Ez da posible ezer esatea baizik eta oso positiboa dela, ez da? Eta oso positiboa da arrazoi batzuetatik eta arrazoi asko ikuspegitik. Bat da, hori da oso garrantzitsua gure prestigioa handitzeko eta erakargarriago izateko munduari begira, eta gero gure artean ere bultzatzeko gure ikerketa eta talde gehiago egiteko eta aliantza gehiago egiteko beste unibertsitateekin eta gero nolabait nabarmendu behar dugu nola mantentzea da hobetzea. Unibertsitate guztiak saiatzen ari gara hobetzen, urtez urte hobetzen, beraz mantentzea postu honetan kostatzen zaigu gure esfortzua, ez da? Eta mantentzea eta apur bat hobetzea. Aurten beste arlo espezifiko bat sartu da berrogeita hamar onenen artean. Eta hau oso importantea da ere, bai? Eta etorkizunara begira, ingelesezko eskaintzari buruz zein aurreikuspen egiten duzue? Zer gustatuko litzaizueke? Ingelesez da, eta hori momentuz, hori da errealitatea, da lingua franca ikerketean, ez da? Eta gero mugitzeko akademikoetan mugitzeko eta beste taldeetan murgiltzeko ezinbestekoa da. Beraz, hori oso erabilgarria da gure ikasleentzat eta berriro erakargarriago izateko atzerriko ikasleentzat, ez da? Ikasleentzat eta irakasleentzat eta ikerlarientzat. Beraz, saiatzen ari gara, batez ere graduondoko ikasketan handitzea, eta baita ere gradu batzuetan handitzea ere. Adibidez, orain badaukagu
gradu bikoitz bat enpresa eta ekonomia eta enpresa fakultatean, hau da ekonomia eta enpresa ingelesez, eta prestatzen ari gara urrengo ikasturterako gradu bat ingenieritza eskolan, eta hau izango da ingenieritza biomedikoa. Hobetzen ari gara horrek. Horrekin lotuta Erasmus programak 35 urte bete ditu aurten, zein da azken edo urte guzti hauetako balantzea? Nik esango nuke Erasmus programa izan da eta bada Europan programa onena murgiltzeko. Nik esango nuke horrela. Ematen du, ez dakit nola neurtzen duen, baina ematen du badaudela gutxi gora bera 1.000.000 eskontzak Erasmusen artean. Beraz, nik uste dut hau dela programa oso potente akademikoki oso esperientzia ona egiteko, eta oso esperientzia ona pertsonal ikuspegitik, ez da. Euskal Herritik zein nolako destinoak, zein nolako herrialdeak hautatzen dira gehien bat? Hemendik Italia da destino oso potente, eta gero guk jasotzen dituzte ikasle pilo bat Alemaniatik, Alemania, Frantzia eta Italiatik ere, gero beste programa batzuekin, Mexikotik eta beste herrialdeetik, baina hauek dira, pentsatzen dut, importanteenak zentzu horretan. Erasmus programa baliatuta datozenei gehitzen zaizki ez, beste herrialde batzutatik ere datozenak, beste eskualde batzutatik datozenak, eta eskari handiak gainditu egin du dagoeneko Bilbon esaterako unibertsitateko ikaslei osatu emateko gaitasuna, ez? Etxe bizitza lortzeko zailtasun handiak daude. Bai, hori da bizitza, ez da? Horrelakoa da. Guk eskaintzen ditugu aukera batzuk, eta guk badauzkagu gure ikastetxe nagusia, eta gero erresidentziak, egoitzak, baina ez da aukera osoa. Eta gure ikasleak eta edo zein pertsona bezala, nolabait pertsonalki bere aukera izango da agian ikastetxera joatea edo bere moduan beste ikasleekin edo bizitzea. Eta gero nora joan eta nola konpondu hori da beraien erabakia. Eta gu informazioa eskaintzen dugu eta hau da gure ardura eta beste aukerak dira oso pribatuak. Hezkuntzaren alorrean aldaketak datoz, hemendik aurrera selektibitatean aldaketak datoz, nola ikusten dituzu aldaketa horiek begionez? Idealki aldaketak intentzioa beti da hobetzeko, ez da? Eta momentu honetan ikasten ari dira eta aztertzen ari gara nola egin. Eta mailan dago aldaketa oso aldaketa handia, eta hau da heldutasuna neurtzea. Eta oso zaila da. Ez dakigu oraindik nola egin, baina horretaz aparte diretzat oso berri ona izango litzateke ez aldatzea lau urten behin, ez da? Batzutan pentsatzen dugu unibertsitateetatik nola hezkuntza dagoen beti politiko mailan.
eta pentsatzen dugu, eta nik pertsonalki pentsatzen dut, momentu batean behar dugu apur bat egonkortasuna legeekin eta hezkuntzari eta etorkizunari begira, apur bat lasaitasunez gure hezkuntza egitea. Orduan, ez hainbeste aldaketa mesedez. Unibertsitateko irakaslei dagokionez, belaunaldi aldaketa datozen urteotan? Belaunaldia... Bai, erretiroa hartuko duten irakasle asko dago? Momentu honetan, boomers egia da, sartzen ari gara, adina nagusian, ez da? Baina bai, eta prestatzen ari gara erreleboa, nola ez. Eta orain guk badauzkagu jende irakasle pilo bat eta formakuntza programetan tesiak egiten eta gero kontratuetan bere prozedura segitzen, eta hau irakasle bat formatzeko beharrezkoak dira urte asko, baina egiten ari gara. Eta gero beste gauza bat egiten ari garena da apur bat gutxitzea zenbat denbora pasatzen den tesi amaituetatik lanpostu bat egonkorra lortzeko, ez da? Pasaden urteetan legearekin oso zaila zen tasa de reposizionekin, baina orain zuzentzen ari gara hau eta egonkortasuna handitzen ari da. Behin-behinekotasun hori gainditzeko, ez? Bai, eta lanpostuak bai, lortzeko eta proiektuarekin, oso proiektu onarekin bizitzeko akademian. Bai gure irakasleak, bai gure administrazio eta zerbitzuetako personaak. Ikasturte honetan zehar, zintzuk izango dira, ehatzeko izango dituen erronka nagusienak? Erronka nagusienak, nik pensatzen dut erronka nagusia lotuta dago hitz batekin, eta hau da aliantzak. Eta momentu honetan formakuntzan aliantzak barruan sustatzen ari gara. Adibidez, ikasleen artean proiektuak egiteko arlo desberdinetatik, ez da? Adibidez, oso ezaguna da Formula Student, eta hau da kotxe elektriko bat egiteko. Baina horri begira beste proiektu batzuk martxan daude, eta bat da Innovote. Hori izango da itsasontzi elektriko bat egiteko, eta hau ez da bakarrik ingenieritza koentzat, baizik eta pertsonak enpreseko munduan, eta ikasle enpreseetatik. Eta gero, beste bat izango da ikasle kulturala, eta erronka izango da zerbait ekitaldi bat, kontzertu bat, ez daki zer antolatzea, baina ikuspegi desberdinetatik ere. Hezkuntzarekin lotuta ere beste proiektu bat badaukagu, eta horrekin ikasle batzuk batera egingo dute bere gradua mailareako lana, baina beste ikasleekin eta elkarrekin erronka sozial bati begira
begiratzen, ez da? Eta pentsatzen dut oso polita dela. Eta hau da, zerbait egiten ari garela ilusio handiaz. Eta zerbait gehiago, noski, azpiegiturak hobetzean beti bezala, eta hor dago aurten gure asmoa da, astea noski eraikin berria, medikuntza eta erizaintzako fakultaterako, eta gero nautika eraikin aldatzea Inobout egiteko hor eta gizarteari begira. Orduan beti da gure plangintzan beti dago ideia oso potente, eta hau da gure unibertsitatea gizartearen erdigunean eta alderantziz ere. Gure gizartea unibertsitatearen erdigunean, eta hori lortzeko aliantza, nazioarteko aliantzak, beste erakundekin aliantzat, eta aliantza da gure hitza. Bi urte, beteko dira urtarrilean hain zuzen errektore zarenetik, zer uste duzu eman diozula orain arte Euskal Herriko Unibertsitateari? Bueno, nik saiatzen ari naiz gauza asko ematen. Zer jasotzen ari dira gure komunitatean, nik espero dut gauza batzuk, ez da? Baina esango nuke nire lana, gure proiektuak, orain badaukagu gure plan estrategikoa eta eginda dago unibertsitate osoarekin, elkarrekin definitu dugu zer nahi dugu gure unibertsitatearentzat, eta ilusioa handia, eta espero dut hau nolabait